Bueno, arratsaldeon eta ongi etorriak aurtengo zikloaren 3. hitzaldira, eta arratsaldeotan gure hitzaldia izango da elikadura osasagarrien eta sendabelarren inguruko egiak eta gezurrak. Eta hitzaldia emoteko daukagu gurekin Igor Orrillo, bera da farmazian doktorean, bertan farmazi fakultatean, Euskal Herriko Unibertsitateko farmazi fakultatean, farmakognosiako irakaslea, beraz, aditua da landare eta landaretatik etorritako produktu guztien eragin farmakologikoak eta fisiologikoak aztertzen eta saltzen. Bera horretaz gain ere fakultate berako dekano ordea da, eta aditua izateaz gain, esan dezakegu bere lana izateaz gain ere hobia dauka landareak da landaren inguruan egiten diren ikerketa eta ezagera osoa, eta hitzaldi honetan kontatuko digu mundu horren inguruan zer dago egia eta zertan entzun ditugun edo ikusi ditugun gauza batzuk mitoak dira edo ez dira benetako esanguratsuak. Igor, eskerrik asko etortzeagatik eta nahi duzunean. Mi esker, Koldo, aurkezpenagatik, eta mi esker ziklo eszeptikoko antolatzaileei, gonbidapenagatik, benetan ilusio handia egiten dit, eta bereziki hain gustuko dudan gai hontaz hitz egiteko. Bulo eta sari garela, nahi aspaldi izan zidaten izenburua jartzeko, eta izenburua jarri nion, eta hitzaldia izango da elikagaien osagarriak eta sendabelarri buruz, baina bereziki sendabelarri buruz izango da. Askotan, zientzilari hoi, horrelako gai eta sari garenean, jende gehienak uste du gu ez garela naturatik datozen produktuen saleak, eta jende asko usteko du hitzaldi honetan hitz egingo dudala gezurrei buruz. Eta agian sendabelarren kontra edo hitz egingo dudala. Orduan, apurtxoa nire jarrera azaltzeko, konteko izuet, azkar-azkar, nire historia nola baita. 1982 urtean, garrantzitsu izan zen, Joko Olimpikoak ospatu zirelako, baina nik 13 urten euskan, eta niretzat oso garrantzitsua zen gauza bat gertatu zen. Eta da, eskolan eskatu zigutela irakurtzeko El Clan del Oso Cavernario deritzon liburua. Ezer nire bizitzan eragina izan badu, liburu irakurtzea izan zen. Ez dakit irakurri dezuen ala ez, honen inguruan pelikula bat ere badao, nik ez dut inoiz ikusi, ez dut dalako nahi nigan irudi hori sortzerik, baina, labur bilduz, hemen gertatzen dena da, umezurtu bat, adoptatzen dutela, klan batean, eta klan hortan, umezurtu hori adoptatzen duen emakumea dela sendabelarrak erabiltzen dituena, sendabelarretan jakintxua dena, klan hortan. Eta niri momentu hortan liluratu ninduen horrek. Nola izan zitekeen, pertsona batek ezagutzea gaixotasunak, da bere inguruan zegoen guztia ezagutu eta erabiltzen jakitea, eta horrek laguntz ezakiola bere inguruan zegoen jende guztiari sendatzen. Eta hortan ari nintzela, hortan gehiago jakiten zehatu nintzen, eta zintzen liburutegira joaten, eta ia egunero hartzen den liburua. Eta Euskal Herrian erabiltzen diren sendabelarri buruzan, Gabriel Vázquez Molinak idatzia, liburu pila bat idatzi ditu, eta hazintzen liburua irakurtzen, eta hortan nire jakimina gero eta zabalagoa zen. Baina hazintzen konturatzen ez nuela ulertzen benetan liburua. Horre erabiltzen zen terminologia ez dela ezaguna. Enakiela zer zen tanino, enakiela zer zen ekzema bat, eta egia esan asko gustatzen bat zitzaidan ere, neukala olako irudi mitifikatu bat horri buruz, ez nuelako ezer ulertzen. Horren gurasoi esan nien, lehenengo aldiz liburu bat erosteko eta ezen eskolarako. Erosi zidaten beste sendabelarren liburua. Ze lehenengoak landare guztiak txuri beltzen zeuzkan. Eta honek ja koloretan zeuzkan. Daia mendira joan nintzeken eta bereik ikusten ibili hori guztia. Denbora pasala konturatu nintzen sendabelarrak aztertzen jarraitu nahi nuela, baina sakonago. Torruan aurkitu nuen zeintzen nire hogi bidea. Izan zen, farmazia ikastea. Hau, nera bezaroan, segulako abantaia da. Mundu guztiak zeuzkan zarlantzak, eta ni argi neukan, 13 urten euskantik, zen nahi nuen etorkizunen egin. Orduan, 1997 urtean, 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 1997 urtean,
Eta sorteagatik edo, bueno, ikerketan hasi nintzen, lehenengo farmazian hainbat urtez lan egin nuen, eta gero doktorego egin nuen, eta farmakologiako arloan. Eta klaseak ematea tokatu zitzaidanean, tokatu zitzaidan, inori gustatzen ez zitzaion ikasgaia ematea. Eta duk izena, farmakognosia. Eta da, sendabelarren farmakologia. Eta gaur egun, hontan lan egiten dut, duela 14 urtetatik. Hau kontatzen dizuet, konturatzeko, niri mundu asko gustatzen zaidala. Baina horrek ez duela ezbai batean jartzen, niko ni buruz daukadan ikuspegi zientifikoa. Orduan, hiru ikuspuntutatik azalduko dizuet sendabelarren mundua, eta batez ere, erakutsi nahi dizuedana da, zein den egia. Askotan gizartean apurtxo bat nahaztuta dau zer dan sendabelarri buruz dakiguna, eta batez ere osasun munduak, zientzilariok, zer onartzen dugun sendabelarren erabileraz. Erabilera terapeutikoaz. Orduan, noiz hasi zen gizakia sendabelarrak erabiltzen. Eta batzuk diote gizaki denetik sendabelarrak erabili dituela. Eta 2024an frogatu ziguten horren aurretik ere gai ginela sendabelarrak erabiltzeko. Hau artikulu bat da, orangutan baten bizitza jarraitu zuten, bideo bidez. Eta konturatu zian, orangutan honek zauri bat egin zuela, zauri bat egin zuen aurpegian, makil bat egin jozenean. Eta jarraitu zuten ea zer egiten zuen. Orangutan honek, egunero igotzen zen zuhaitz konkretu batera, zuhaitz hortatik ostoak hartzen zituen, murtxikatu eta bere zaurian jarri zituen. Ilabete bat pasazenean, zauriak onera egin zuen. Norbaitek pentsa lezake, osto bat hartu du eta aurpegian jarri du. Hori izan daiteke, ohituraz beti ikusi duena. Baina ez du bakarrik hori egin. Hauan sartu du. Zuhaitz horre daukan osagai aktiboa, erabilgarri izateko, hauan dauden entzimek puskatu behar dute hor dagoen osagai aktiboa. Hau da, prestatu egin du sendagaia. Hori da benetan, erabilera terapeutikoari bidea ematen dion ekintza bat. Orduan, gaur egun, esan litekena dela gizaki izan aurretik ere, erabiltzen zituela sendabelarrak bere burua eta besteena sendatzeko. Baina hala ere, badauzkagu, astarnak, hominidoen astarnak, hainbat astarna, erakusten dutena, sendabelarrak gizakiak erabili dituela antzinatik. Hala ere, hauek, galdetuta ere, ezurri galdetuta ere, ezin digute esan, zertarako erabiltzen zituzten landareak. Izan ere, ditugun astarnak dira, haziak, edo, hortzen artean utzitako arrastoak. Eta norbaite pentsa lezake, baina agian, elikatzeko erabili dituzte. Aztertu direnean hotz bitartetan zeuzkaten sendabelarrak konturatu direna da ez daukatela inungo balio nutrizionalik. Orduan pentsa genezake beste zerbaitetarako erabiliko zituztela. Eta gaur egun, oraindik guk erabiltzen ditugun sendabelarrak izan da, litekena da sendatzeko erabiltzea. Baina, argi izateko norbaitek sendabelar bat sendatzeko erabiltzen duela, idazkiak behar ditugu. Lehenengo benetako astarnak, lehenengo gizarteen garapenarekin sortu ziren. Sumeriarrak, Babilonian, kuneiforme idazkeran idatzi zituzten, hainbat formula, bai animalia jatorriko, bai landare jatorriko, eta bestelako jatorritako sendagaiak deskribatzen dituzte. Eta nahiko zehaztasunez. Antzerako astarnak aurkitzen ditugu, egipziarretan bereziki, baita hinduistek ere, hemen filosofia, sendagai baino, filosofia baten barruan, Ayurveda deitzen filosofia baten barruan erabiliko lituzkete. Ez dauzkagu idazkiak hain zarrak direnak, baina badaukatena da tradizio, hau bidez, transmititutako tradizioa. Bertan, guda bidez gertatutako zapaltzeak ez dira inbeste izan, orduan transmisioa errazago izan da. Berdin gertatzen da, txinatarrekin. Duela 5.000 urteko sendabelarren erabilera, oraindik mantentzen dute, transmisio hori gertatu delako. Idazkiak ere ez dira mantentzen, baina tradizioa bera bai. Eta txinatarrak ez direnez inoiz inbadituak izan, tradizio hori batetik bestera mantendu izan da. Era berean, Amerikarrak. Amerikarrak idazkiak badauzkagu, zertarako erabiltzen zituzten, baina kolonen inbazioaren ondorengoak dira. Hala ere, badaude, ontzietan eta bestelako
irudietan margotutako sendabelarrak, eta horrek ere ematen digu irudi bat. Hau da, mundu osoan zehar, eta ia betidanik erabiliak izan dira sendabelarrak. Noski, Europan ere bai. Europan agian bai eman da jakintza horren galera, inbazio ezberdinetan, inbaditzaileak beti zapaldu izan duelako aurreko zibilizazioaren edo gizartearen jakintza. Horren bai egon da nolabaiteko informazio galera, baina ez guk uste duguna beste. Nahiko ondo heldu da guaino. Eta zertarako. Sendabelarrak hortaz betidanik erabili dira, eta gaur egun badau nolabaiteko, edo niri iruditzen zait, ikaslei galdetuta eta kaleko jendeari galdetuta, nolabait sendabelarren erabilera galdu egin omen da. Ez da galdu. Galdu den agian da erabilera popularra. Hau da, jendeak beste gabe mendira joan eta belarrak batzea. Hori bai galdu da. Eta nire ustez, eta mitifikazio hori galdu bada ere, ez dauka zertan txarrerako izan. Gaur egun, sendabelarrak sendagai gisa erabiltzen dira, bi modutara. Bat, farmakoterapian, eta bestea fitoterapia. Bada jende pilo bat, uste duena, sintesi bidezko farmakoak txarragoak direla naturalak baino. Baina askotan ez gara konturatzen zer diogun. Gaur egun, sintetiko gisa zailkatzen ditugun, farmako asko eta asko, sendabelar jatorria daukate. Mundu mailan erabiltzen den morfina guztia, landaretik ateratzen da, opiotik ateratzen da. Kodeina guztia, ez dula tratatzeko erabiltzen dena, landaretatik ateratzen da. Hormona guztiak, ekoizten dira landaretatik lortutako egiturak oinarri gisa hartuta. Hemen daukadan hau, digoxina da, batzuentzat ezaguna izango da, bihotz gutxi egitasunean erabiltzen den tratamendu bat da, bihotzari indarra emateko, edo nor pentsa dezake digoxina, sintetikoa dela. Ez, sendabelar batetik lortzen da, kukuprakatik lortzen da. Gertatzen dena da, sendabelarrek ekoizten dituztela osagai aktibo hauek modu aldakor batean. Adibidez, kafeto landareak kafeina ekoizten du, baina ez beti. Kafeina ekoiz dezan, landatu behar dugu 800 eta 2000 metro bitartean, bestela ez du ekoizten. Horregaitik, dira infamatuak Kolombiako kafea edo Boliviako kafea, altiplanoan azten delako. Eta norbaite pentsa dezake, landa dezagun pirinoetan. Ez, landare honek behar du, altuera batean landatzea eta gainera epeltsua izatea. Bestela ez du kafeinarik ekoizten. Honik ez da nahi zuedana da, landareak berez ez direla osagai aktiboak ekoizteko fabrika batzuk non beti ekoizten duten berdin. Behar dute ingurune konkretu bat. Horren zuk sendabelar bat ezagutzen badezu eta eraginkorra dela uste baduzu ere, zuk etxean lorontzi baten landatzen duzulako horrek ez dauka zertan eragin berdin eduki. Ez dagoelako gure kontrolpean landare horrek zenbat ekoizten duen. Orduan, digoxinarekin gertatzen den moduan, digoxinak bihotzari indarra ematen dio. Baina gehiegi hartzen baduzu, bihotzekoak hilda hil zaitezke. Orduan, ezinbestekoa da dosia ondo kontrolatzea. Orduan hori, landaretik atera beharko bagenu, ezingo genuke kontrolatu. Orduan, landarea, kukupraka, ezin da erabili bihotz gutxigitasuna tratatzeko. Erabili behar duguna da digoxina. Hala ere, sendabelarrak bere hortan jarraitzen du. Horri deitzen diogu farmakoterapia. Eta farmakologian ez da ezberdintzen zein den osagai aktiboaren jatorria. Sintetikoa den, ala naturala den, berdin da. Berdin erabiltzen ditugu. Horregatik askotan farmazialariok ere ez dugu jakiten naturala den ala ez. Farmakoterapia da nian. Farmakoterapian erabiltzen da osagai aktiboa isolatuta. Fitoterapia deitzen diogu erabiltzen dena denean. Edo sendabelarra bera, edo sendabelarretik lortutako erauzkin bat, baina gordina. Infusio bat adibidez. Non hor mantentzen den osagai aktiboa eta beste hainbat gauza. Ez da garbi hartzen nolabait esateko. Horan, sendabelarrak gaur egun, bi modu hortan erabiltzen ditugu. Hemen jarri dutan adibidea, hitza galdu bada ere, erregaliza, edo goxomakila, edo hemen sustraia da erabiltzen dena, eta goxoa da. Hau, antzinatik da ezaguna, erregaliza eraginkorra dela. Ez soilik estularen tratamendurako.
Baita ere, adibidez, azidotasunaren tratamendurako ere oso eraginkorra izango litzateke. Eta hau, guztiontzat jakina da. Zergaitik ez daude, zergaitik erabiltzen da, edo ezberdintasun dago bi erabileren artean. Fitoterapia bereziki erabiltzen da, farmakoterapia heltzen ez den gaixotasunen tratamendurako. Geroago azalduko dizuet apurtxo bat gehiago. Eta badaude, osagai aktibo batzuk, isolatzen ditugunean ez direnak hain eraginkorrak. Behar ditugula, nahaztuta. Orduan, fitoterapia definitzen da landare jatorriko produktuak helburu terapeutikoarekin erabiltzea, egoera patologiko bat prebenitzeko, arintzeko, edo sendatzeko, edo osasunari eusteko. Zein da berezitasuna? Fitoterapia soilik erabiltzen da gaixotasun arin eta ertainetan, eta kronikoetan. Horregaitik, jendeak uste du, tratamendu naturalak hobeak direla. Fitoterapian erabiltzen diren landareak hortarako erabiltzen direlako. Landareak, sendabelarrak oso arriskutsuak izan daitezke, baina arriskutsuak diren sendabelarrak ez dira erabiltzen. Hala ere, eragin desiragaitzak badauzkate, baina eragin harinak izateagaitik ez dira inbesterako izaten. Normalean, erabiltzen diren produktuak ahulak izaten dira beraien eraginean, ez da gustatzen, adibidez kamamila edo menda hostoak, edo izan daitezke potentzia ertainekoak, arnikalorea edo erregalizaren sustraia modukoak. Zergaiti daukagu fitoterapiaren ikuspuntu hain positiboa? Tarte terapeutiko estua daukatenak ezin direlako zuzenean erabili. Eta hau, berez, sendabelarrentzat aplikatzen da, sendagai izan daitezken enean. Hau da, osasun sistemak onartzen du sendabelarrak sendatzen dutela, eta sendagai izan daitezkela. Eta horregaitik, farmakognosia, farmaziako graduan erakusten dugu, eta laugarren mailako irakasgai bat da. Honek izan nahi du, hori ulertzeko eta hortaz jakiteko aurretik gauza asko jakin behar dituzula. Orduan, sendabelarrak erabilgarriak dira, bai noski, eraginkorrak dira, bai noski, baina hau aspalditik dakigu. Hau ez da debate bat. Eta gainera gizarteak hori ongi onartuta dauka. Eta legedi bat dao horren inguruan. Hau ez litzateke sartu behar pseudoterapien taldean. Eta ez dago pseudoterapien taldean sartuta. Baina fitoterapiaren erabilera maltzurra egiten da bestelako terapia batzu egin darren bateko. Adibidez, dekarri izkizuet, 3 adibide garbi. Lehen esan dizuetan moduan, fitoterapiak batez ere bere leku aurkitu du, farmakoterapiak eraginkortasunik ez daukanean edo ez denean gomendagarria. Zein da horietariko egoera bat? Antxietatea. Dakizuen moduan, antxiolitikoak, benzodiazepinak, dira gehien erabiltzen direnak antxietatea eta loezina tratatzeko, eta honek gizarteari arazo pila bat sortu dizkio. Menpekotasuna sortzen duelako, tolerantzia sortzen duelako, eta hilabete batzuen ostean eraginkortasuna galtzen duten pilulak direlako. Eta guztiok dakigur, zertaz ari garen, ezta? Hortan, fitoterapiak badauka bere nolabaiteko alternatiba bat. Eta izango litzateke valeriana. Valeriana sustrai bat da, oso zaitxarra daukan sustrai bat da, horregatik normalean ez da infusio gisa hartzen, normalean pilula gisa hartzen da, eta erauzkin bat hartzen da. Ikusi denean zeintzuk diren valerianaren osagai aktiboak konturatu gera, banaka erabilita ez da lain eraginkorra. Eraginkorra da landarea bera. Horregaitik, valeriana bere hortan mantentzen da. Eta gainera hau, frogatu da. Gaur egun, lehenengo oso bat esan nahi dut. Osasun sistemak onartzen du, ohitura gisa denbora askoan erabili bada, eraginkorra izan daitekeela, eta baita entxeguek eginda. Beste dozein, sendagirekin egiten da moduan. Onartzen da, valerianaren sustraiak eraginkorrak direla antxietaren tratamenduan. Baina inork ezin duena espero da, izatea orfidal batek eukiko duan potentzia. Horrean nik, egun batetik bestean nik azterketa bat balin badukat bihar, eta larri balin bat azterketa hori daukadalako, valerian hartzeak nolabaiteko eragin eukiko du, baina ohituta bat zaude betiko horiek erabiltzera, ez dauka eragin hori. Behar du, apurtxo bat denbora gehiago eraginkorra izateko. Beste egoera bat, da gorakoa, eta gorakoa eragiten duten hainbat egoera.
Jengibrea, oso eraginkorra da, kasu honetan ere erabiltzen dena lurrazpiko zati izango litzateke, oso eraginkorra da gorakoak ekiditeko. Eta gainera honen daukan abantaila bat da, haurdun dauden emakumeetan ere erabil daiteke da. Ez dakit badakizuen, baina haurdun dauden emakumeetan oso sendagai gutxi erabil daitezke, umekiari eragin desiragaitzak eragin aldizkiolako. Kasu honetan, jengibrea oso eraginkorra da. Eta ez soilik haurdun aldian sortzen diren gorakoak ekiditeko. Baita kimioterapiak sortutako gorakoak ekiditeko ere. Hauek, ohiko sendagaiekin oso zailak izaten dira, hoiei aurre egiten. Ikusten duzen moduan, badauka bere nolabaiteko nitxoa. Eta bukatzeko ekarri zuet beste egoera bat, eta izango litzateke inflamazio kronikoa. Gaur egun inflamazioari aurre egiteko dauzkagun antiinflamatorioak, erabil daitezke oso eraginkorrak dira, baina guztio dakigu epe luzera eragin desiragaitza sortzen dituztela, batez ere eraso egiten diotelako urdail mukosari. Eta hor arazoak sor daitezke. Eta bestelako arazo asko ere bai. Asunaren ostoak oso eraginkorrak dira horren tratamenduan. Gainera, egin diren entxeguak oso luzak izan dira, 6 hilabete baino gehiago luzatu dira, eta ikusi da ez daukala inongo kontrako eragin larririk. Kontrako eraginak ia beti gertatzen dira. Baina batez ere, artrizietan, artrosietan oso eraginkorra izango litzateke, eta hainbat entxeguk bermatzen dute bere erabilera. Ez duten dizuen moduan, gainera guztia legediak ondo babestua dago. Gainera sendabelarren kasuan, legeriak badauka horrelako salbuespen bat onartuta. Eta da, frogatu albada, herrialde batek frogatu albadu, historikoki erabilia izan dela sendabelar bat, gaixotasun baten tratamenduan, 30 urtez baino gehiagoz, indikazio hori lor dezake. Indikazioa, medikoentzat eta farmazialarientzat da oso hitz ohikoa, indikazioa da, sendagai bat zertarako erabil daiteke. Minaren tratamendurako, edo inflamaziorako. Indikazioa normalean, edozein sendagai kimikok, esango dugu, indikazioa lortzeko, egin behar dira, entxegu kliniko batzuk, eta frogatu behar du, eraginkorra dela. Bete behar du baldintza batzuk. Sendabelarrek salbuespen hori daukate. Herrialde batek frogatzen badu, bere gizartean, erabilera medikoan, ez nire amamak erabili du bete familian. Ez da behar du, erabilia medikoa. Erabilera medikoan, 30 urte baino gehiagoz luzatua da, indikazio hori lor dezake. Horrela badakigu, adibidez, zuen ustez, tilak zein izango du indikazioa. Erlaxatzeko, ez da? Gure artean erlaxatzeko. Baina Polonian eta ekialdeko Europan erabiltzen dute katarroa sendatzeko. Eta indikazio hori ere badauka. Orduan, emak, Europako sendagaien elkarteak, hori guztiak batzen ditu, eta bi modutan sailkatzen ditu. Ongi ezarritako erabilerak, entxegu kliniko bidez lortutakoak, eta erabilera tradizionalak. Eta bi eratako erabilerak onartzen ditu, eta sendagai gisa erabil daitezke. Orduan, ez da pseudoterapia hortan pentsatu beharrik, ze inoiz ez da horrela izan. Ez zientzilariontzat. Zer gertatzen da? Eta hemen bai, legediak dauka nolabaiteko, pega bat. Sendatzeko ahalmena daukala, baieztatzen baduzu, zerbaitek sendatzeko ahalmena daukala baieztatzen baduzu, produktu horrek farmazian saldua izan behar du, eta farmazilare baten zaintzapean. Horregaitik daude, beste produktu, nolabait, ibiltzen direnak, bide hortan, baina ez direnak heltzen sendagai izatera. Zer gertatzen da? Sendagai bat saltzeko horrek bete behar dituen baldintzak oso estuak direla. Baina baldintzetaz ari nahi zenean, zuk sendabelar bat, sendagai gisa, saldu nahi badezu, ziurtatu behar dezu osagai aktiboen kontzentrazio minimo bat. Ez da hola beste sendabelarrik, baldin bada adibidez, kamomilaren lore buruak baldin badira, nahi duzuna sendagai gisa saldu, soilik izan behar dira lore buruak. Ezin da ostorik agertu, ezin da zurtoinik agertu, ezin da sustrairik agertu. Soilik lore buruak. Eta frogatu behar dezu, horre daukan osagai aktibo kantitatea minimo bat dela. Hori oso garestia da. Askotan ez dut, baina farmaziako kamomila eta supermerkatuko kamomila ezberdinak dira.
Bai. Prezioaz gain, esan nahi dut. Zein da desberdintasuna, farmazian bermatzen dutela, legeak horrela diolako, sendagai gisa erabil daitekela. Horrek badaukala, osagai aktibo nahikoa, horrela erabilia izan dadin. Hala ere, sendagai gisa farmazian erabiltzen den arren, osasunerako produktu gisa ere sal daiteke. Osasunerako produktuak dira, erdibideko produktuak, ez naiz gehiegi sartuko hortan, baina horietan ere kalitate minimo bat bermatzea eskatzen da, eta horiek ere farmazian saltzen dira. Ez da sendagai izateko bete behar dituen baldintzak hain estuak bete beharrik, baina hala ere nahiko estua da. Elikagaien osagarri gisa saldu aldaitezke, horregaitik neukan jarrita elikadura osagarriak izenburuan, ze guk aurkitzen ditugun sendabelar gehienak elikadura osagarri gisa salduak izaten dira, normalean. Edo infusiorako landare gisa. Ezken dugun ez taberna batera, tartu dut kamomila bat, eta ez dit ezer egin. Eta zen izan nahitea, ba? Norbaitek esan dizu zerbait egin behartu ala? Tabernan saltzen dizuen beste guztiak zehoz egiten dizu? Ez, hor hartu dezu, kamomila zaporea zeukan, edari bat. Baina hor, inork ez duz esan horrek sendatu behar zizunik, eta beste ezer. Ez dizuet, jun supermerkatura jote zendaten urrengoan, tartzen duzuenean kamomila kaxa bat, begiratu zertarako den. Ez du ezer jarriko. Ez badizu egiten ezer, inork ez dizu esan egingo duenik ere. Ez delako sendagai gisa saltzen. Kamomila guztiak tripako minak entzen du? Ez. Ez daukaz zertan hori egin. Eta askotan, farmaziaz kanpo saltzen diren sendabelarrek, saltzen duen horrek ere ez du nahi, eragin asko egiterik. Ze bestela arazoak izan ditzake. Horan berez, da gainera, badau, artikulu bat, baina ez gehiagik sartuko legerian, esaten duena. Askatasun osoz saldu daitezke sendabelarrak, farmazietan edo horitaz kanpo, ez badute aipatzen sendatzeko, diagnosirako edo prebentziorako erabilgarriak direnik. Hori berez lege barruan dago, baina ez dauka zertan sendatu. Legez kanpo dagoena da, salmente ibiltaria. Hori bai, perietan jartzen dituzten sendabelarrak hori legez kanpo dago. Baina legez kanpo dago, ez dakigulako sendabelar hori lurretik ibilidan, arratoikak artean ibilidan, edo bestelako ezer gertatu zaio. Bai, giza kontsumorako bete behar dituen baldintzak ez ditulako betetzen. Orduan, gaur egun, supermerkatuan sendabelarrak dauzkagu, belardendetan ere sendabelarrak dauzkagu, eta azoketan ere bai. Nik izet esaten, ez dut nahi esan, itzaldi honetan, beste guzti horietan dauden sendabelarrak ez daukatenik eraginik. Baina ez daukate zertan izan. Ez direlako berez, hortarako, ez daukatelako berme hori. Gehienetan. Azoketan, legezkanpo daudenak. Orduan, elikagaien osagarri gisa saltzen dira normalean, farmaziatik kanpo. Elikagaien osagarriak dira, gure gorputzari, vitaminak eta mineralak ematen dizkioten konpostatuak. Orduan, sendabelarrak sal daitezke hortarako vitaminak eta mineralak dituztelako. Ez daukate beste ezer izan beharrik. Egin da azterketa bat, 2022 urtean, aztertzeko nolabait, jendeak zertarako erabiltzen dituen, elikagaien osagarri horiek. Ze suposatzen da, helburua dela, vitaminak eta mineralak lortzea. Baina benetan hortarako erabiltzen ditu gizarteak, ala guztiok uste dugun moduan, aidira saltzen elikagaien osagarri gisa bestelako produktu batzuk. Ikusi dutena izan da, prevalentzia, hau da, jende askok hartzen dituela, eta batez ere hartzen dituela osasuna hobetzeko, argaltzeko, eta kirol errendimendua handitzeko. Hau da, gehienetan eragin bat bilatzen da. Eraginik izan beharko ez luketen produktu horietan. Eta eraginkortasunaren oso froga gutxi daude gainera. Honi buruz ez dut gehiegi hitz egin nahi. Baina, azpimarratu nahi dudana da, aurtengo ekainean, sendagileen estatu mailako elkarteak, atera duela, oharra hau, gizarte guztia hartzeko, ze arazo bilakatzen ari diren, elikagaien osagarriak. Nola elikagaien osagarriak, ja, diren beste alor batzuk hartzen.
Hau bereziki da, kiroletan, niz gehiagiz hartuko, baina aurkitu dutelako, elikagaien osagarri gisa, saltzen direla, kafeina pilo bat dauzkaten produktuak, anabolizatzaileak dauzkaten produktuak, eta bestelako produktu pila bat, berez, bakarrik mineralak eta vitaminak izan beharko lituzketenak, baina hori ez da horrela, eta sekulako arazo bilakatzen ari dira. Zer norbaite pentsatuko luke, bueno, baina errendimendu gehiago nahi dute kirolariek, errendimendu altuko kirolariak direlako, ez. Horrelakoak erabiltzen dituztenak dira kaleko jendea. Kaleko jendeak, nahi duelako indarra edo muskulo handiak izan, edo bapatean 40 urte bete ditut, orain maratoi erdiak korritzen hasi du. Eta hortarako, hori egin aurretik, hartzen ditu olako elikagaien osagarria, kafeina pilo batekin. Eta bihotzekoak jota hiltzen dira. Baina hori arrunta da, eta erlazioa ja da honekin erlazionatu da. Eta sendabelar asko horrela saltzen dira gaur egun. Horregatik jarri nuen elikagaien osagarriena. Hemen azpimarratu nahi dutena, eta gaur argi utzen duena, fitoterapia ez da pseudoterapia bat. Frogatuta dago sendabelarrek eragina dauzkatela. Eragin guztiak daude frogatuta? Ez. Adibidez, Euskal Herrian, sendabelarrak erabiltzeko sekulako kultura egon da, eta historian oso luzea, adibidez, berbena belarra, gure herri kulturan oso sartua dagoen sendabelarra da, eta ez dago bere eraginik frogatuta. Inork ez duelako hori begiratu. Horrek ez du esan nahi ez denik eraginkorra, horrek esan du, inork ez duela begiratu. Baina horrek ezin du bidea eman norbaitek eraginak asmatzeari. Ez ezaguna dena ez ezaguna da, eta ezaguna dena ezaguna da. Baina ez dago asmatzeko beharrik. Pseudoterapiei buruz ari ginela, Leirek lehenengo egunean hitz egin zuenean, eta norbaitek galdetu zuen. Eta zer gertatzen da pseudoterapiekin? Pseudoterapiak jada legepean jartzeko bidean daude. Sortu zen olako plan hau, 2018 urtean, pseudoterapiei aurre egiteko. Aurre egiteko ez legez kanpo jartzeko. Eztabaida, behingoz, eztabaida honi aurre egiteko. Goazen aztertzera zer den egia eta zer den gezurra. Terapia bat eraginkorra bada, hori frogagarria izango da. Orduan, sortu zuen horrelako web horri bat, orduan, autonomia bakoitzak edo elkargo ezberdinek saiatu dira, argitaratu dagoen informazio guzti hori batzen, eta ondorioren bat ateratzen. Hemen aurkitzen ditugu, hainbat pseudoterapia edo argitaratuta. Eta ikusten duzue, badabil, ez dabil? Bueno, ikusten duzue, Kanariasko gobernuak, Eusko Jaurlaritzak ere egin du luminoterapiari buruzko azterketa bat, eta ez pentsa azterketa hauek egiten dituzten pertsonak, guztiz kontra daudela, ez dute kontra, egia jakin nahi dute. Adibidez, badau bat hemen, niri bereziki interesatzen zaidana, dala, aromaterapiaren eraginkortasuna eta segurtasuna. Aromaterapiak sendabelarren munduarekin erlazio zuzena dauka. Baina, karo, norbaite pentsatzen duenean aromaterapian zertan pentsatzen dugu? Usainean. Usaina. Hemen aztertzen dena ez da usaina, dia olio esentzialak, eta ez da berdina. Olio esentzialak sendabelarretatik lortzen diren osagai aktibo batzuk dira, eta eraginak dauzkate. Azaren eman daitezke, ukenduak egin daitezke, eta betidanik erabili dira. Eta gainera, entxegurtan ez dute, eraginkorra dela. Claro, eraginkorra da, modu hortan erabiltzen baduzu. Baina nik hori irakurri arte uste nuen aromaterapia zela, zugartzen duzu, lavanda usaina daukan, olako potetxo bat kearekin, eta horrek lasaitzez izula. Hori ez da eraginkorra. Baina lavanda, eragin lasaigarriak dauzka, eta jada badaude sendagai batzuk, lavandaren olio esentzial daukatenak, eta antxietateren tratamendurako indikazioa daukatenak. Orduan, ez dugu nahaztu behar, erabilera bat eta bestea. Zebetik gertatzen da pseudoterapiekin, fitoterapia eskutik eramaten dutela. Orduan, nola fitoterapia eraginkorra dan, horren atzetik datorren beste guztia ere bai, eta hori ez da horrela. Eta adibide gisakarriko dizuet, baina arazoren bat ekarriko dian diapositiba bat, baina ezaguna dan instituzio batek argitaratutako kurtso bat. Itzulin dizuet. Presta zaitez naturopatian. Eta hemen azpimarratu nahi ditut gauza pare bat horri datzera daudenak.
ez dago aurretik inongo ikasketa izan beharrik, naturopata izateko. 250 ordutako prestakuntza da, hau da, 4 ordu goizero, eta 3 hilabetetan ematen dizue naturopata zertifikazioa, eta ikasiko duzu. Fitoterapia, nutraceutika, dietoterapia, aromaterapia, hidroterapia, balneoterapia, baken loreak eta beste asko. Fitoterapia ikasteko soilik, farmazian 4. mailara arte heldu jartzera, horrek atzetik dakarren guztiakin. Orduan, nik ez dut esaten ez duzunik ikasiko. Baina, 3 hilabetez, osasun gintza ikasten duan pertsona baten eskutan jar dezakegu gure osasuna? Beraiek direnaren arabera, badago APENB, naturopatiaren eta bioterapiaren Espainiako elkarte profesionalak bermatua. Eta esan duen, gozen ikustera nortzuk diren hoiek. Eta hau da, Asociación Profesional Española de Naturopatía y Bioterapia. Tu salud en manos de profesionales cualificados. Horrela dio. Eta behitzen duzunean, nork ematen dion kualifikazio hori, aurreko ikastaroari kualifikazioa eurek ematen zieten. Eurei nork ematen die kualifikazioa. Badaukate dekalogo bat, etikaren dekalogo bat. Eta sartu naiz, beraien dekalogoan. Validación. Eta validación hortan, itzulin dizuet, dio. Elkarteak berak ez ditu ikastaroak homologatzen. Inork ez du horretarako eskumenik. Inork ezin du ikastarorik homologatu, erabat legez kanpokoa eta faltsua da. Eskumenak dituzten bakarrak, estatuko erakundeak baitira. Gaur egun terapia naturalek ez dute inolako homologaziorik. Beraz, honek egiaztatzen duena, ikastaroa talde profesional ditu batek aztertu duela eta ikaslarentzako gutxienetako kalitate bermeak betetzen dituela. Beraiek onartzen dute, honek ez daukala inongo bermerik. Baina aldi berean, zure osasuna profesional kualifikatuen eskutan jartzen duzu. Eta ez dut eztabaidatuko, sinestu ala ez sinestu pseudoterapia. Baina, pseudoterapitaz dakien pertsona horrek ze motatako formakuntza jaso du. Ze garai batean, Euskal Herrian, baziren tradizionalki sendabelarrak erabiltzen zituzten pertsonak. Baina nik dudan informazioaren arabera, hauek familiartekoen artean transmititzen ziren jakintzak ziren. Batak besteari. Tribuetan ere berdin gertatzen zen. Bazegoen intxizu bat, non aurreko intxizuak erakusten zion zekien guztia. Ez ziren 250 ordu, hainbat gauzatan aditua izateko. Izan daiteke pseudoterapiaren batek zerbait sendatzea. Baina gutxienez, horren erabilera egiten duen pertsona horrek nolabaiteko formakuntza izan beharko luke, eta 250 ordutatik gora. Ze 250 ordutan, agian ikas dezakegu, eta hau edonork egin dezake, zerrenda bat. Buruko minentzat, zahatxaren enborrazola. Azidotasunaren zat, erregaliza. Baina pertsona horrek jakingo aldu erregaliza gehiegi erabiltzen baduzu horrek hipertentsioa sortzen duela. Pertsona horrek jakingo aldu erregaliza asko erabiltzen baduzu eta egunero erabiltzen baduzu hormonekin daukan zerikusia dela eta azaldurak izan ditzakezula. Oso zaila da hori. Osasuna ez da soilik buruko mina dut eta analgesiko bat emango diot. Horren inguruan askoz gehiago dago eta batez ere eragin desiragaitzei dagokionean. Zoran, laburtzeko, fitoterapia eraginkorra da, baina eragin desiragaitzak ere baditu. Ezagutu egin behar ditugu eta gomendatzen digunak ezagutu behar ditu noski. Fitoterapia soilik gaixotasun arin edo ertainen tratamenduan erabili behar da, eta kasu guztietan sendagileari esan behar zaio. Askotan guk jartzen dugu gure burua tratamendupean. Horrek ez du ezer txarrik printzipioz. Baina kontutan izan behar dugu sendagai direnean beste sendagai batzuekin elkarrekintzak agertu daitezkela. Gu ebakuntza kirurgiko bat jasatera bagoaz, esaten badigute, bezperan ez hartu sendagairik. Hor ere sendabelarrak sartzen dira. Arazo pila bat egon dira horren kontura. Kontziente izan behar gara sendabelarrak sendagaiak direla, horrela erabiltzen ditugunean.
Baina bada, taberna baten hartu dugun infusioa, hori ez da sendagai bat, ez dauka zertan izan. Eta bukatzeko, informazio iturri fidagarriak erabili behar direla, sendabelarri buruzko liburu pilo bat daude, nik pilo bat dauzkat. Eta horra agertzen dena da usoz. Zertarako erabiliak izan diren historian zehar eta gizarte ezberdinak. Erabiliak izateak ez du esan nahi erabilgarria denik. Erabil daitezke, baina zerbait konkreturako erabili nahi baditugu, ziurtatu behar dugu, ondo erabiltzen ari garela. Beste adibide bat, kurkuma. Kurkuma modan jarri da. Antiinflamatorio oso ona da. Horrek ez du esan nahi, arrozari kurkuma botatzen diozulako, eragin antiinflamatorio dauzkala. Simplifikazioa, apurtxo bat, tontakeria da. Edo kanelak eragin onuragarri asko dauzka, baina gatzatuari kanela botatzea gaitik ez dezu farmako gixera biltzen. Eta berdin baratxuriarekin. Baratxuria sendagai gixera biltzeko, hartu behar da gordinik eta kantitate nahiko altutan. Azkenean, dosia ere kontuan izan behar da, eta azken finean, informazioa da, sendatuko gaitu dena hein handi batean. Eta izan kritikoak informazio iturri guztiekin. Jakin behar dugu nork idatzi duen, zer zekien hori idatzi aurretik, ze badaude liburu pilo bat, eta nik horrelakoak ere erosten ditut benetakoak eta gezurretakoak ere bai. Eta daude liburu pilo bat, eta menek aritzu eta adibide bat, eta tratamiento natural de la fibromialgia. Eta hau erosi nuen, deigarria egiten zitzaidalako. Gaur egun gizarteak oraindik ez dakigu fibromialgia zergaitik gertatzen den. Eta tratamendutik oso urrun gaude, baina hauek bai. Hauek badakite zer dan, eta nola tratatzen den. Gara, azte zera liburu irakurtzen, eta ez da honundik heldu. Horan kontuz. Eta hori da guztia. Galderare madoli madukazu, Kaixo, Guillermo naiz eta lehen esan duzu erauzkina, hori nik ez dutu lertu zer den. Bai, apurtxo bat, batutan kosta egiten da, batez ere eskolak ematen dituzunean, hitz teknikoak albo batera ustea. Erauzkina da, sendabelarretik lortzen duzun produktua eta sendatzeko ahalmena daukana. Guztio dakigu, kamomilak, tripakomila. Beti jartzen dut adibide bera, uste dudalako guztiok ulertzen dugula, dakigula zertaz egin izan, ez? Guztio dakigu kamomilak tripakomilak entzen dudala, baina inork ez du kamomila murtsikatzen. Badakigu, kamomilean sendatzeko ahalmena daukan sustantzia hori uretan disolbatu egiten dela, urberotan, zordan egiten duguna da, hori erauzi. Horan, infusio hori editzen diogu erauzkina. Hau da, guk osagai aktiboak ateratzen ditugunean hortik. Balin uretan disolbatzen bada, urakin egiten dugu, baina antzinatik egin dia ukenduak. Ze diferentzia da ukendu baten artean, pomada baten artean, eta infusio baten artean. Osagai aktibo hori, ez bada uretan disolbatzen, oliotan disolbatzen bada, egiten duguna da, jartzen dugu beratzen, oliotan, eta gero olio horrekin egiten ditugu ukenduak edo dena. Kasu hortan, erauzkina izango litzateke, infusioa olioarena. Bueno, lehenik eta behin, kaixo eta eskerrik asko. Bi galdera, askar, bata da hori ortigekin edo asunekin zer egin daiteke erauzkina, infusioa, nola hartu? Asunakin? Bai. Asuna dauzke erabilera pila bat. Asunak erabil daiteke sendagai gisa, ostoa alde batetik eta sustraia beste batetik. Ostoak eragin antiinflamatoriak dauzka, eta bai, infusio gisa har daiteke. Baina bera jan daiteke baita ere. Urberotan pasatzen baduzu, hor dauzkan, askure ematen duten ie horrek galtza izkio. Entxaladan ere jaten duenik badao. Erabili nahi badezu sendagai gisa, nire gomendioa izango litzateke, zuzenean erostea produkturen bat. Askotan izaten da, haustuta, baina horrek ziurtatzen dizu, horrek badaukala, sendatzeko ahalmena daukan osagai aktiboa. Ez badukazu ezer, ez badezu nahi tratau, ze jende asko ez den du, bueno, baina nik ez dakak gaitxetasuna, nire detena da, nola baiteko prebentzioa. Bai, ardezakezu landaretik lortutako infusioa edo. Eta bestetik, dago sustraia.
Asunaren sustraiak aspaldi frogatu zen, oso eraginkorra dela prostata onberaren tratamendurako. Hiperplasia prostatika benigna. Baina soilik lehenengo eta bigarren fasea. 4 fase daude, lehenengo eta bigarrena da, txisa asko egiten duzunean, edo gure asko daukasunean, 3. da ja prostata nolabait ja eraldatu denean, eta 3. tratamendu farmakologiko erabiltzen da normalean, eta 4. da resekzioa, ja prostatak kendu behar dizuetenean. Lehenengo 2 faseetan, sustraia oso eraginkorra da. Eta berdin, produktuak zer gomendatzen dudan, mendira guten bazea, eta hartzen badezu bertako sustraia, eta hori txikitzen badezu, eta hartzen badezu, hor bai ez da infusioa, ze hor oliotan disolbatzen dianak dira, hori litzateke zuzenean. Sustraia hartzea hor bai zaude ziur zenbatan. Hala ere dosia begiratu beharko zenduke. Eta bigarren galdera, egunotan ez da entzuten da, te berdea oso detox dela ez da, zer itxi daukazu? Te berdarekin gertatzen da, ados nago, gertatzen da zeulertzen duzuzuk, eta zeulertzen dut nik detox hitzarekin. Eta askotan hor dago, koska, detox, badirudi detox izango dela. Te berdeak, kafeina izateaz gain, dauzka antioksidatzaile pila bat. Antioksidatzaileak oso eraginkorrak dira, batez ere odolodiei eragiten dieten gaixotasunen tratamenduan, izan daitezke barizeak, izan daitezke bestelako gaixotasunak, eta baita ere anturaren tratamendurako antiinflamatorio gisa eragiten dute. Eta gero bada beste erabilera bat, dela detox horrek esaten duena. Suposatzen da, zuk aktibitate asko bali badaukazu, erradikal asko sortzen dituzula, hau da, makina bat askotan erabiltzen baduzu, horrek ere izango ditu, produktu batzuk, de desecho esaten dena, ez? Detox horiek horren kontra joango lirateke, eta nolabait desgasteak sortutako hori guztiak kenduko luke. Hori ez da baidan hartzen dut. Izan liteke, baina hori ez da baina argi. Ez da giterantzun dira, zuk adetako. Ez da esan. Tila. Tilak, katarroak entzeko. Katarroak entzeko. Eta gainera konturatzen bazea, nik hori irakurri nahi lehenengo aldien esan da. Ze berezia. Eta baita egia, zuk tila jartzen duzunen infusioan, infusiak hartzen duelako, ez da hain harina, pixka loditu egiten da. Sortzen duelako gel harin bat izango baliz moduan. Eta fitoterapian erabiltzen dira, horrelako konposatuak dauzkaten hainbat sendagai, erabiltzen dira estularen tratamendurako. Horrek egiten duena da, horrelako pelikula bat bezala, mukosan gainean, eta horrean irritazioa daukasunean, askotan estula sortzen duena da irritazioa bera. Eta nahi duzu zerbait kendu hortik. Ez dago zer, irritazioa da. Horrean hor, mukosaren gainean egiten duelako pelikula bat, polisakaridoiekin, eta horrek egiten duena da estula kendu. Horrean katarroen tratamenduen horregaitek erabiltzen zuten. Zerbait gehiago? Posible da bi belarrak nahaztea? Bai. Eraginkorrak izango dira? Gehigarriak. Bai, askotan erabiltzen da. Hau batez ere, txinatar tradizioan asko erabili da. Honek asko zailtzen du ikerketa, txinatarrek, orain, gaur egun sendabelarren inguruan argitaratzen den 180 edo gehiago, dira indiarrak edo txinatarrak. Beraiek hortan gehiago sinesten dute eta asko inbertsio handiago egiten dute. Eta beraien ohitura da sendabelarrak nahaztea. Zuk dauzkasunean 5 sendabelar nahaztuta, eraginkortasuna nondik datorren aztertzea zaila da. Ze askotan guztiak ez dira eraginkorrak izaten. Eta hori ere erakutsi dugu historiak. Nik lehen esaten dituen, sumeriarrak erabiltzen zituzten natura, baina beraiek erabiltzen zituzten baita ere animali jatorriko pila bat sendagai. Ez da tigreageren behazuna, ez da zer, eta horietariko asko konturatu gera ez dutela ezertarako balio. Eta berdin gertatu da sendabelarrekin. Sendabelarrak asko erabiltzen ziren antzina, ez direnak gaur egun erabilgarriak. Guztiak ez dugu garraitzen erabiltzen. Baina tisana horiek askotan erabiltzen dira. Eta adibidez, eta niri ilusio pertsonala egin zidana, duela gutxi operatu ninduten ez tarretik. Eta joan ditzan foniatraren gana, eta esan zidan,
itxoiten nahi nintzen, bakuntzari itxoiten nion bitartean, egiteko infusio bat, eta gomendatu zian, 4 sendabelarren nahasketa, mediku batek, eta imaginatu dezakezuen moduan, pospozik atera nintzen handik. Askotan jendeak galdetzen dit. Eta medikuek zergaitik ez dituzte sendabelarrak gehiago gomendatzen. Medikuntzan ez direlako ikasten sendabelarrak, farmazian bakarrik ikasten dira. Baina medikuek askotan interesa aurkezten dute sendabelarretan, eta begiratzen dituztenean, sendagai gisa, beraien ikuspegia sendagai gisa aztertza denean, askotan horiek aukeratzen dituzte. Baina, adibidez, afonia tratatzeko ez dagoelako sendagairik bestelakorik. Eta sendabelarrak aukera onak dira. Adibidez, baldin badauzkazu, hemorroideak badauzkazu, tratamendu eraginkorrik, ebakuntza ez dan tratamendu eraginkorrik, farmakoekin ez dago asko, eta sendabelarrak oso eraginkorrak dira. Eta inflamazioaren tratamenduan edo. Toran, horiek ikertzen hasten dianean eta konturatzen dianean, badaola zerbait, baina txikikeriak tratatzeko da, nola bait. Eta normalean medikueri, gaixotasun potolen tratamendua gehiago interesatzen zaie, askoz eragin gehiago daukatelako, ez? Baina gehiengoari gehiago interesatzen zaizkigu egunerokotasunean tratatu daitezken gauzak. Aftak, adibidez, afta horiek, mediku batik galdetzen badiozu, afta horren tratamenduak ez erabili, gehienak, barkatu medikuek, baina gehienak izango duzu, horrekin ze hilko, hilez nahi zeingo, baina jakingo banu hori nola tratatu azkarra hobeto, erosago monitzak. Barkatu errepikatzeaz, orain otu zait, zer itxi daukazu polen ni buruz. Mila esker. Hori zailagoa da. Zailagoa da, ez dagoelako inbeste azterketa. Eta berdin gertatzen da, harrigarria badirudi ere, eztiarekin. Eztia guztia dauka barneratuta, oso eraginkorra dela. Baina gero aztesarian begiratzen benetan eztiaren atzean dagoena, ez dago hainbeste. Bere eraginkortasunari buruz. Eta polenarekin berdin. Gainera polenak sortzen dituen alergiak eta guztiekin entsegu klinikoak egitea horren inguruan zaila da. Sendabelarrekin orokorrean, beraien eraginkortasuna frogatzea oso zaila da, kaso askotan, ze horrek atzetik eskatzen du finantziazio bat. Eta sendabelarrak ezin dira patentatu. Ze berez, unibertsala da. Baina patentatu dezakezuna da, erauzkina, erauzteko modua. Zuk esan dezakezu, nik itxen detena da, hartzen dut sendabelarra hau, eta uretan erauzi beharrean, iten dut ura, eta botatzen dut alkohol pixkat, eta beste pixkat honen mendik da. Eta hortik lortzen dudana, horrekin egingo dut entsegu kliniko bat. Eta egingo dut entsegu kliniko bat, frogatzeko horren eraginkortasuna. Eta beste batek egingo du urakin, eta beste batek egingo du olioakin, eta beste batek egingo du beste edozerrekin. Zuk erabiltzen dezuna, hori erauzteko ezberdina balin bada, erauzten dezuna ezberdina da, eta gero ezin dituzu konparatu. Orduan, zer gertatzen da sendabelarrekin? Oso entsegu kliniko gutxi dauzkagula, gero beraien artean konparatzeko. Geizki diseinatuta daude. Baina nori, unibertsitatean bai, baina unibertsitatetik kanpo, publikotik kanpo, oso interes gutxi dago frogatzen sendabelarren eraginkortasuna. Eta batez ere ikusten da ginsenakin. Ginsena mundu mailan gehien kontsumitzen den landaretariko bat izango da, seguru. Baina harritzekoa da, ez egotea, bere indikazioak ez izatea apur bat zehatzagoak. Dia oso difusoak. Eta ala ere jende pila batek hartzea ditu. Baina oso indikazio gutxi dauzka. Ez badago ezer gehiago, ja 5 minutu faltatzen dira bakarrik izteko. Berriro, eskerrik asko emotea, lehenengo eta behin Igor Orrillo gure ponenteari, eta zuek etortzeagatik eta bakarri gogorotzea datorren astean, ordu berean hemen, egongo da ziklonen azken hitzaldia, eta bertan hitz egingo dugu placebo eraginaren inguruan, aditu baten eskutik ere. Eskerrik asko, eta hurrengoan arte. Zer?